Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Gaurko ibilbidea zinema-aretoetan hasiko dugu, robotia, euskeraz bikoiztua, androidek mendean hartutako mundu batean neska batek futbolean jokatzearekin amets egiten du, familiak debekatu dion arren. Eta bigarren izenburua Lagunak erreskatera, film frantsesa euskaraz bikoiztua, Zine Euskadik sustatutako zinema euskaraz programaren barruan, aurten ikusiko dugun 5. filma da Deep Sea lanaren ostean. Netflixen aldiz, Eric telesaila nabarmenduko dugu, New Yorken 80ko hamarkadan girotua, gurasoen eztabaida baten ostean ikastolara bidean dijoala, bat-batean bikote baten 9 urteko semea desagertu egingo da. Krimena, pobrezia, homofobia eta arrazismoa egunerokoan guzti txertatua dagoen hiria aurkeztuko digute, eta horiek eragina izango dute pertsonaiengan eta baita trama nagusian ere. Primeranen aldiz, euskal ekoizpen bat, Mirande, film bat egiteko zirriborroa. Donostiako zinemaldian estreinatu zuten iaz, zinemira sailean, ondotik hainbat proiekzio egin zituzten herrietan. Gaurtik aurrera ikusgai egongo da, euskarazko plataforman, eta Jon Mirande euskal idazlea da filmaren ardatza eta jomuga. Prime Videon estreinaldi nabarmenik egon ez den arren, garrantzitsua iruditzaigun nabarmentzea Eraztunen Jauna boterearen eraztunak telesailaren lehen denboraldia euskeraz ikusteko aukera dagoela, eta bide batez aste honetan bertan abuztuaren 29an iritsiko den bigarren zatia ere euskeraz ikusteko aukera egongo dela. Eta amaitzeko filmin plataforman, azken asteotan ohikoa bilakatzen ari den moduan bi izenburu bikain. Lehena aski ezaguna, baina agian askok ez duzu euskerazko azpidatziekin ikusi, Gladiator. Ridley Scotten 2000 urteko pelikula, Russell Crowe, Joaquin Phoenix protagonista dituena, eta 180 urtean Erromatar inperioan girotua. Eta munduko pertsonarik txarrena, Joaquin Trier Danimarkarraren Harribitxia, komedia romantikoa eta drama uztartzen dituena, Juliek 30 urte beteko ditu eta bere bizitza desastre existentziala da. Baina festa batean, Julik Elvin izeneko gazte bat ezagutuko du eta bizitza beste ikuspegi batetik hartzeko itxaropena sortuko zaio. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.